Bideo-joko bat da? Harrapatuko zaituzte. Joko honek zerbait gaizki dauka. Antonio. Kaixo. Ondo, itxita dago. Ziurtatzen nengoen. Benetan? Zerbait gertatzen ari da. Mundu osotik dago. Badirudi norbaiteken virusa naz. Armagedon kodea. Zer dira gauza horiek? Gure bideo-jokorik netxaiak dira. Kanpore mendik umeak, alde! Itxaron une bat. Uste dut aita eta ama espioiak direla. Zuk uste? Aita eta ama aurkitu behar ditugu oraintxe. Kaixo umeak, zuen kabuz. Ona bakarrik iritsi bazarrete, ezin genuen itxaron babesleku hau erakusteko adin egokia izan arte. Janari ere badago. Oerosoak daude? Nola izan espioia? Munduko espioirik onena izango nahi! Lertu duzu? Ia ondo. Pati, espioien jantzi sorgailua da! Porrota! Guzti hau guk sortu dugunez, guk konpondu beharko dugu. Gaizkileak geldiarazteko eta mundua salbatzeko. Tira, aurrera ba. Aktibatu bota gorenak. Denbora aurrera doa. Lortu dezakegu. Itxaron, bideo-jokoan sartuko gara, ez birpentsa dizagun gauzak. Ez dago denborari. Etxai oso azkar baten aurkari gara. Hasiko gara. Itxaron, zergatik daude hainbeste? Horrela divertigarriagoa da.